Bai, esango nuke gaur egun ikerketa nagusiki akademiatik, kakotxen artean bideratzen dela, edo hori behintzat hartzen degula ikerketatzat eta zerbait empiriko eta zientifikotzat, aldiz, askotan nire ustez, zertarako ikertu galdera hori ez dugu ondo erantzuten edo ez diogu gure buruari galdetzen, ez? Guk behintzat Emagin elkartean ikerketa eraldaketarekin lotzen dugu, eraldaketa sozial eta politikoarekin, eta hortaz, herrigintzaren mesedetan jarri behar dela ikerketa deritzogu, ez? Nire ustez, iten airean bide bada, badaude posizio hibrido batzuk, badago ikerketa militantea, badaude elkarte asko, ez, geroz eta, arreta gehiago, ez, eskaintzen ari geanak ikerketari, herrigintzan ere autoritate hori eukitzeari, eta uste dut pixkanaka bide bat egiten are garela, eta horren adibide ere dira ikergazte topaketa hauek. Nik uste dut ikerketak aukera handiak eskaintzen dizkigula errealitatea begiratzeko, ezagutzeko, eta hortaz eraldatu nahi dugun hori horren gakoak ezagutzeko. Baina horrez gain, alegia errealitatearen argazki bat egiteaz gain, uste dut eskaintzen digun aukera dela moduei ere erreparatzea, prozesu horiek nola egiten ditugun ere ikustea. Ze askotan ez dakigu, ez, ikerketan bat noiz hasten dan eta noiz bukatzen da, noiz iristen dan hartzaile horien gana, gizartera edo eragile politiko eta sozialetara. Hortaz, uste dut zer pentsatu asko dakagula oraindik ikerketaren alor horretan, baina zalantzari gabe beharrezkoa zaigu hobetzen jarraitzeko eta errealitatera egokitzen jarraitzeko. Nik uste dut epistemologia feministak nolabait problematizatu zuela ikerketa subjektu eta ikerketa objektu gaur egun deitzen ditugun bi termino horien arteko harreman hori. Eta nolabait beste prozesu batzuk ere eta beste oinarri filosofiko batzuk ere proposatzen dituela, ez? Eta metodologia feministek, hor, bakizue baindik gatazka daola, existitzen da metodologia feminista, ez da existitzen. Gu pixkat erdigunean kokatzea horrekiko, ez? Ez da inbeste metodo batzuk feministak dian eta beste batzuk ez, alde hori, ez bereizketa hori ez da helburua bereizketa hori egitea, baizik eta ikustea prozesu osoan zehar ze koherentzi dagoen feminismoak dituen oinarriekin, ez. Hortaz uste dut, lehenengo gakoa dela eraldaketari zuzentzen zaiola, ez, eraldaketa dula helburu, genero harremanak aldatzea ditula helburu, ondorioz bada, ez, eraldaketara eta herrigintzari mesede egiten dione ikuspegi bat. Baina gero bestetik ere, iruditzen zait, aukera handiak eskaintzen dizkigula tripak erakusteko, ez, nola egiten ditugun prozesuak erakusteko, eta feminismoak asko daka hortik. Bai, teoria feministek eta praktika feministek asko aportatu diote herrigintzari orokorrean nolakotasunean, ez, nola egiten ditugun gauzak, horizontalidadea zer da, botere harremanak nolakoak dian, eta ustez metodologia feministek hori gehitzen diotela ikerketari eta ondorioz herrigintzari. Ikuste dut herrigintzan dihardugunok dakagula posizio privilegiatu bat. Bate da, askotan sujetu zapalduak behala eta horrek, metodologia feministetan behintzat hori zerbait privilegiatu bezala ikusten da, gorpuztuta dakagulako errealitate hori, edo ez zapalkuntza gorpuztua dakagu. Ondorioz, begirada ere da importantea. Baina gero uste dut herrigintzan ematen dela hibridazio kurioso bat, ez? Disiplinen arteko harremana dago,
hori akademian oso zurruna da, bitarteko pila bat eta baliabide pila bat eskatzen dituen zerbait da, eta aldiz herrigintzan, gu emaginen gauden taldean, daude literaturan adituak dianak, soziologian adituak dianak, antropologian adituak dianak, kimikan adituak dianak, matematiketan, beste zerbait sortzen da, ez? Eta uste dut gero, dakagula kolektibotasunean ezagutzara gerturatzeko apustu hori, eta nik uste dut hori badala gako importantea, akademian ez dana hainbeste behintzat ematen, ez? Akademian ikusten dugu merkantilizaziorako joera, individualizaziorako joera, boterearen talka hori, kompetizioaren zea hori, orduan uste herrigintzan hori ez dakagula eta esango nuke hori ekarpen oso potentea dela. Guke orain dela urte terdi gutxi gora bera, Lisipe bildumaren baitan ezagutzaren matazak liburua argitaratu genuen, eta hori izan da eztabaida kolektibo baten emaitza. Urekin batera antolatu genuen ikastaro bat 2 urte izango dira, hortik sortu zen elkarlana eta atera genituen gakoekin, emaginen ere eztabaidatu genuen, eta horren ondorioak, horratea genituen ondorioak, eta gure ibilbide hori konpartitzeko asmoa dakate ikastaroan. Zentratuko naiz pixka bat metodologia feministek eskaintzen dizkiguten galderetan edo irizpide horietan, ze ez da zerbait zurruna, da esperimentazioari, ateak irekitzen dizkion zerbait, ondorioz, nire helburua hoixe da, jendearekin partekatzea guk egin genuen hausnarketa, eta nola gure hausnarketa ez dan bukatu, kontrastatzen jarraitzea eta jendearen iritziak jasotzen jarraitzea. Gaurko ikastaroaren helburua izango litzateke guk egin dugun hausnarketa hori beste jende batekin partekatzea eta ikustea ze saretzeko aukera dazkagun ikerlarion artean, eragileon artean, herrigintza ikerlari zea horietan ze saretzeko aukera dazkagun, ze bitarteko komun sor ditzakegun, eraginkorragoa izan dadin egiten dugune lan hori guztia, eta azken batean eztabaidatzen jarraitzea jendearekin.